Gaur hemen bildu gara Osasunako bazkide talde bat eta hainbat jokalarioi. Eta nagusiki nahi genuena zen salatu aurreko asteburuan Sadarren gertatu zena, simboloen nafar eta euskal simboloen debeku onartezinarekin. Eta egin duguna izan da salatu ez dela ezer berria, berez, baizik eta kate luze baten azken kate begia baizik. Nun ikusten ari garen iraunkorki azken urtetan Osasunako zalegoaren oinarrizko eskubideak zapaldu egiten diren, bereziki adierazpen askatasuna, eta nola bai polizia eta bai segurtasun zerbitzuak ibiltzen diren sekulako arbitrariotasunarekin. Azkenean hemen badago talka bat, inposatu nahi zaigun futbol negozio ereduarekin, lehenetsiz interes ekonomikoak, eta guk planteatzen dugu futbol herritar bat, zalegoaren bueltan antolatuta, eta planteatu duguna da, onartezina dela aurreko asteburuan gertatu zena, ez dugula beste behin ere onartuko, salatuko dugula, eta badela garaia, muga jartzeko poliziaren eta segurtasun zerbitzuen zereginari, eta errespetatzeko osasunazaleen oinarrizko eskubideak. Eta horretarako, deialdi bikoitza, luzatzen diogu Osasunako zalegoari, kopako partidan, Sevillaren aurka, bi ekimenekin batetik, ikur uolde bat eramatea Sadar futbol zelaira, ikurrinak, Nafarroako ikurrak, edo jendeak obesten dituen ikurrak beti ere Osasuna animatzeko. Eta bigarrenik, 20. minutuan, zalego guztiari dei egiten diogu, zutik jartzeko eta txalo egiteko Osasunaren alde, Osasunak ordezkatzen dituen balioen alde, eta zalegoaren eskubideen alde.